Tropa aliatuek plazari eraso zioten egunean, abuztuaren 31an, gau hartan eta hurrengo goizean, orduan neu iritik joan bainintzen, aliatuek Donostiako herritarrekin izan zuten jokabidea egia zital eta gizatxarra izan zen. Lapurreria, txikizioa, emakumeen bortxaketak eta klase danetako bidegabekeriak egin zituzten tropek. Gizon emakumeen aiene eta garrasi eta intziriek ondo asko adierazten zuten gertatutakoa. Nik neuk ez nuen estortxorik sentitu, hasieratik dirua eskaini nien, eta maltzurkeria hori esker alde egin alizan nuen, baina auzoan patio aldetik aditu nuenez, Frantziska Bengoetxeanekoa, okindegiko nagusiak, lapurreta, bortxaketa eta zigorradak sufritu ondoren, goizeko ordu biterdietan ere, oraindik neskamea jipoitzan segitzen zuten soldaduek. 42 urteko emakume ezkondua zen hura, baina jo eta jo aritu ziren militarrak, gupida gabe. Inguruetako etxe guztietan emakumen negarra huen, eta oiuak aditu ziren gau hartan. Beren izenez deitzen zieten lagun eta gertukoei, tor zitezen soldaduen atzaparretatik askatzera, bukaera gabeko martirio hartatik salbatzera. Soldadu odolgiroek emakumeak lehendabizi bortxatu, gero jipoitu, ondoren zauritu eta azkenean, hil ere egiten zituzten, haragi egarria esebeterik. Esate baterako, San Telmo Karle horretan, gure etxean bertan, pareri gabeko izugarria gertatu zen ara. Etxean babesturik zegoen 18 urteko neska guztiz polita, bigarren solairuko sukaldean soldado ingeles batek bortxatu eta ondoren balazo batez hil omen zuen. Eta hil urrenean, odoletan zegoela, koltsoi batean etzan zuten gertukoek. Baina beste soldadu batek ere bortxatu nahi zuen. Manta bat hartu, galtzak askatu, eta neskaren gainera egin omen zuen. Orduantxe, gupida gabeko militarra neskaren gatik erauzi bide zuten beste soldaduek. Neu hilaren 3an etxean sartu nintzenean, biltegiko atea ireki eta neska horren gorpua ikusi nuen alkandoran odoletan. Biharamun goizean iritik alde egin nuenean, etxe asko sutan zeuden. Herrita denak nora ezean, txundituta, asko erdi biluzik, gehientsuenak aztalak airean, gehientsuenak zaurituta, egurtuta. Ama batzuk seme alabi gabe, eta seme alaba asko gurasoi gabe. Nik etxean sinisten dut zutea aliatuek eragin zutela. Frantsesak izatea ezinezkoa zen, ordurako gaztelurak bildua zirelako. Irian egineko gehiegikeriengatik soldadu aliaturik zogortu denik ez dute aditunik. Bakarren batiela apurrerian aritzerriaren makillaka batzuk eman zizkiotela, baizik ez dut aditu.